Deitu jasi da, sabor, bilketa, hortxe, eta poltsan sartuko dugu, hori da. Hemen gaude, sabor bilketa egiten, animalia batzuk ezagutzen, txori batzuk pasatu dira, beitu hor miura, hor beste bat ikusten da, eta paisai ederra. Gaur, abenduaren 30ean. Beno, hemen jarraitzen dugu, eta sabor bilketan, eta ja nahikotxo hondakin hartu ditugu, ezta? Hemen batzuk, hemen beste batzuk, beste batzuk hemen, bai, beste batzuk, eta zoragarri hemen pintzekin, eta primeran poliki-poliki. Beitu artistak hau ja, bota behar dugu, orduan gero ez da agertuko, baina, boa, pasote, oso ondo. Bueno, artistak baina, 2 kilotako poltsa bat bota dugu, hemen bat dago, hor beste bat, hementxe pare bat, eta hemen beste pare bat. Orduan gutxi gora bera, 5 eta 10 kilo artean agian egongo dira, ai ama. Nahikotxo azkenean, Mariakara bidean, begiratu ze eguna. Urte amaierari ja emoteko. Beno, artistak, 10etan hasi gara, eta beitu, ia ordu batak dira. Beste poltsa bat zegoen baina bota dugu, orduan 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7 bota duguna. 7 poltsa, hemen kalkulatzen dugu 5 eta 10 kilo artean daudela. Beraz, saiatu gara gure ingurunea pizka bat, bai, ahalik eta hobeto uzten. Zuek ere nahi baldin moduzue, gauza bera egin dezakezue. Beno, urte berrion, beste bat arte.